Bueno, Larritxu Gartezu izarreta naiz, abokatua jardunez eta orain Euskal Herria Bilduko komunikazio zuzendaria eta biolentzia digitalaren gai hau bi esparrutatik landu izan dut. Bai abokatu bezala, tokatu izan zaizkidalako mamota horretako auziak eta ikustea eta aztertzea eta tratatzea eta bestalde komunikazio zuzendaria naizen heinean, ba, egungo komunikazio digitalaren mundua nola da dagoen pixkat ikusi ahal izan dut, eta egia esate aldera egoera oso kezkagarria da. Azken urte hauetan hazkunde digital haundi bat eman da, jendartearen gehiengoak badaukaia mugikorra, baditu sare sozialak, WhatsAppa erabat normalizatua dago, baina hortaz gainere ba, beste sare sozial batzuk ere, ba, dela Twitterra edo Instagrama edo Facebooka ere oso erabiliak dira modu masibo batean, eta gainera esango nuke adintarte geroz eta txikiagoetan, geroz eta lehenago lortzen baita mugikor bat, interneterako akzesua ere geroz eta goiztiar erragoa baita, eta bueno, horrek eragiten duena da gerra honetan, ze heteropatriarkatua ezin dugu ahaztu gerra batean dagoela, ba, gerra horrek ere forma berriak hartzen dituela mundu digitalean. Ez dira asko egin diren ikerketak honen inguruan, urriak dira, baina denek isladatzen dute egoera benetan kezkagarri bat. Eta da emakumeok jasarpena izaten dugula sare sozialen erabileran eta orokorrean mundu digitalean, kontrolatuak izateko beste tresna berriak sortu direla, bikote eremuan, eremu politikoan, orokorrean feministok jendartean eta mikromundu digitaletan darabiltzagun diskurso praktikak edo ohiturak denbora guztian zalantzan jarriak izan ohi dira, eta ezin dugu ahaztu parekidetasunaren aurkako gerrillari ugari dagoela, eta gainera bueno, mundu digitalak batzuetan daukan anonimotasunetik abiatuta erasoak egon daitezkeen erasoak emakumeekiko eta konkretuki emakume berezi batzuekiko, ba, dela politikariak edo dela aktivista feministak edo izan daitezkela kasetari batzuk gauza inkomodoak deserosoak esaten dituztenak, hoien aurkako jasarpena jasanezina dela, onartezina dela, eta horrek eskatuko ligukeela nolabait ere gure artean beste kode batzuk edukitzea, gure artean saretzea, gure artean elkar defendatu eta elkar babestea, eta emakumeok azkenean mundu digitaleko plazara jauzi egiten dugunean sororitate hori egotea eta defentsa feminista hori egotea, ze bestela benetan egoera dramatikoak ikusten ari gara eta aurre ikusi daiteke aurrera begira ere egoera dramatikoagoak egon daitezkela. Uste dut ere bereziki neska gazteak diren horiekiko ere sareetan gertatzen ari den guztiak ere tratamendu espezifiko bat beharko lukela eta behar duela ere erantzun eta autodefentsa feminista bat benetan jasanezinak diren egoerak pairatzen dituztelako, ba, beraien gorputzen inguruko zalantzak edo mespretsuak, irainak eta mota horretako aferak, eta uste dut hau jendarte osoak mekanismoak ezarri behar dituela. Izan ere, gaur egun biolentzia digitala doakoa ateratzen da, doakoa da, ez da ikertzen, ez da jasartzen, ez da zigortzen, ez du ondoriorik, beraz doakoa da, edozeinek egin dezake, edozein modutara, identitate faltzu baten atzean, eta uste dut hau ere benetan jendarteak eta autoritate publikoek gai honi heldu behar diotela, gai honek parlamentuak eta instituzioak zipriztindu behar dituela, eta erabakiak hartu behar direla, erabaki kontundenteak, legalak eta ejekutiboak. Uste dut ezinbestekoa dela, Euskal Herria Bildu ere nik uste dut konpromiso horrekin dabilela, eta gai honi berandu baino lehen hartu behar zaiola ondorioak, larriak eta kronifikatuak izan daitezkeelako.